Alde erantziz. Ring, ring, hello! Ring, ring, hello! Amets Jordan Arrieta eta Egoitz Arriola Albeniz. Egin dizu inoiz katakrak, amets. Baina ez edo zein katakrak, ilusio egiten dizun zerbait. Zuretzako energia iturri den zerbait zama bihurtuelako egin duzu inoiz katakrak. Errepikatuko naiz, baina antzerkiekin pasatzen. Bai, ama antzerkia izan da zure demoralde esira honetako lehen motiba. Bai, gehiagi esan dut. Ez gehiagi ez. Bueno, momentu hortana, momentu, osea, antzerki hasi nun niretzako espazioa zelako, bai, barruan neukana beste, osea, adierazteko zerbait bezala, osea, izan zen niretzako oso bai, beste mundu batzutara saltzeko aukera bat, eta gorputzetik bizitzeko aukera bat, eta momentu batean bihurtu zen, ardura bat, erantzukizun bat, bueno, bai, pixkat gaina lehenengo bat ala ez, aipatuta ginereakin aipatu ez, nola bat batien, maila bat hartzen zunean ja etzun jolasan kutxo jazten zuen eta hola, eta, bai, utzi nun, bai. Bueno, bide hori agian noizbait zabalu gotea berriz. Bai, edo ez ezakigu. Zuk izan zuinaiz katakrak. Aurreko sai batean baita ditzen ginen, como gauzak ez betetzearen inguruan, eta ez, como gauzak egotearen inguruan zerrenda batean, hor, como egin beharrekoen zerrenda bat, hau, honek ilusien goriak, baina batzuan ederra dela baita gauzak hor geratza, ez? Eta ez, ametxe mundu horretan. Nik egin izan duten katakrak, bai, egin izan dut, baina nik egiago lan kontuengatik eta estresagatik, hasiagatik. Bestela, ilusio egiten zian zerbaitek bultzata, ez dut egin izan katakrak, ez dut izan como austura moduko bat horren inguruan, como ezin de gehiago honekin, ez dut egin. Ez bada militantzia. Militantzia momentu batean bai egin nuen, como bai, ez dakit, ez igual prioridadeak aldatu, eta esan, ostia, igual honek ez nahu betetzen. Mehan ez zen izan militantziatik beragatik, sino igual besteen, bizitzako beste arloetan ez nolako jartzen nahikoa pixu edo ez nolako jartzen nahikoa indar, eta agian horrek utzikeri basortzen zulako, ez? Osea, horregatik igual, utzi zanun edo ez, urrundu nintzen apurua militantziatikan. Bueno. Bai, ez zaitu hori lotuko dugun edo ez. Bai da, gaiakin ikusiko dugu. Ikusiko du, saien zar. Maite Bidarte teknikan, eta emetxeta egoitze mikroen alde honetan, ongi etorri alderantzizera. Gaur goizean, behiak iriki eta iste erabaki dut. Ezin dut, gehiago. Amets, bazirudin bidearen hasieran ez nire helduko 10. bastu honetara, bueno, edo urrun zegoen mentzat, eta dagoeneko hemen gaude. Ez da gizte sensazio okazun. Nahiko azkar pasazitek esan. Azkar pasazizu? Bai, izan dut sensazio haietako bat bakizu bukatzen esan zela, ja? Bai, eman dira sensazio niri azkar pasa izan arena. Dena oso azkarra zela. Bakizu? Demora tramo hau. Vale. Como lehenengo 10 saioen tarte hau, ez? Ez da egitena pixu hori nabaitzen duten. Esaneko nuke ez, baina, ez nagoela kao momentu hortara gerturatzen, baina badukatela zama pixka bat. Ez agian 10eko bastia daukan zama zeren antxertan sartuko hortan, badu zama esente, ez? Ze kartonak zerbait eta zitzaiten bali badu, hitzaiten du ezin dut gehiago horretaz. Hori da, simpliki, ez da ezin dut gehiago betirako, baizik eta horren txertan prozesu honetan ezin dut gehiago. Bai. Raider White Smithen proposamenean edo ez, Baraja
proposamenean, 10 bastoiak pertsona bat erakusten du, 10 bastoi gogor helduta daramatzana. Bai? Persona bat, kartaren erdian, lurrean oinez, eta 10 bastoi daramatza eskuekin helduta. Bastoiak ez dira erosoak eramateko modukoak. Makilduzak ikusi barretu. Eta pertsonaiaren arpegi ez da ikusten ere ez, burua makurduta baitu eta bidea zaila egiten zaiola senti daiteken zerbait da, ez? Pertsonaia horren aurrean erriskat ikus daiteke, zeina nolait helmuga den, eta gertu dagoela ikus daiteke, ez dago orendikan oso urruti, ez? Dagoia gerturatzen iaia bertan, baina pixuak aurrera egitea zaildu egiten du, ez? Eta momentu horretan zeinetan esaten duzun, ostia, igual ezin da gehiago. Aldiz, Dismaite jorteko, no esaten da? Dismaite? Hert, ez marko bat zenuke azentu esageratu gabe? Hert. Dismaite, Hert. Dismaite jerteko baraja hontan aldiz, pertsona bat ageri da kaputxa duen jertxe bat jantzita. Gainean, 10 makil edo enbordan amatzana. Bai, osea... Enborrak, bastea birdu enborrak. Bai, batzu badia makiltxe baina dia enborrak. Hau da karga izugarrizko bat. Zer gertatzen da? Makurtua di joa, karga guztionegatik antabar. Eta gainean, pixu guzti horrekin alderatuta ia pixurik ez duen txori bat jarri zaio gainean. Ez? Osea, goran dauka txoritxo bat. Egur guzti horren gainean. Baina zama guzti horrekin aurrera egitea zaila egiten zaio hain justu txori horrengatik. Hau da, eraman zezakin karga izugarrizko hori, baina zerbait gertatu da, zerbait etorri da, kanpotikan, eta ez da pixu... Ez da pixu askoko zerbait, da uskeri bat, esan dezu bezala, eta batean ziurnik aurrera egitea galaraziko du, ez? Eta hori da txori hori, gauza txikitxo hori. Bai. Behatzian aipatu genuen, pixkat behatziak berez, ez batetik 10erako bidaian, behatziek heldutasuna edo fruitu ondu bat badugula da. Adierazten dute hau da, badago, iritsi gara, nola baita esateko, edo ez, heldutu da egin dugun bidea. Vale. 10 berez da itxiera, hau da, zirkulua bukatzea eta badago lotuta hasiera berriarekin nola baiz, azkenean, zirkulua isten dugun momentu horretan, 360 gradua, bada ere 0 gradua. Orduan, ondu diren fruitu horiek, zerbait gehiago sortu egin dugunaren momentua da 10 eta etapa berri bat hasten da. Hau, noski, ikusiko ditugu ze palo da ez, baina kako txartean ongi bukatzen diren historio amaiera polit bat duten paloetan oso argi ikusten da, eta amaiera itxusia dutenetan, edo ezain polita, dela bastoien kasuan, gehiago ez du horren beste ez, badauka, ikaskuntza bat edo badu, bino badauka ez beste desastre sensazio bat edo. Amarra da hortan desastra kasunetan. Osea, kasunetan eta ezpaten kasuan da desastre bat. Bastoien kasuan gainezka egiten du egoerak, nola baita esateko. Jugunge esaten ez, bastoietan energia txikia denean, oso politia da, oso betetzen gaitu asko eta oso zirraragarria da. Gertatzen dena da, eta hemen gaina Isabela Rotmanek Dismaite jerteko ilustratzaileak esaten du, ez dakit beak idazten duen. Berdin da. Isabela Rotmanek idazten ditu komentariak uste dut. Esaten duna da ez, bastoiek gauza positiboak adierazten dituzte, baina bastoiek ere pitxo handia daukate. Tortan batzutan gertatzen zeguna ez ditugula indarrak ongi neurtzen, hartzen ditugula ez, edo denboran zehar izan daiteke ez, baina epe luzera ez, hau gertatzen da, zenbakitan gora egiten dugunean, goaz zama gero eta gehiago hartzen, eta esan genuen bezala sua goragoa zenean, handitzen denean, deskontrolatzeko joera du, dena erretzeko joera, bederatzean ikusi genuen erregintuela, eta oraingoan desagertu eginda errautsak bakarrik utziz. Bai, igual, gaurko saionen izena alkozun izan erretanago. Edo errautsak, hau, erreta gaude? Kartan energia, bai. Ze bederatzi garrana da, amore eman baina ezin, oda, segitzen duzu. Egin behar duzu. Aurreko saian ikusen olatzekin, eta orain da erretanago, errautsa naiz. Erre naiz, behatzik amarrako tartean, eta amaran naiz errautsa zunean, nago suntxitua. Hau, herri mugimenduan gertatzen da izugarri pilo bat. Hau, dena eman kontu guztia, eta indarrak ez neurtzea, evidentemente, lanak zentzu horekatuenean ez banatzea, eta orduan jende bat asko erretzea, eta hortaz, militantzia ustea. Hain zuzen ere, pasiarekin hasten duzu zerbait, impultsibitateakin, eta izan daiteke arazo kolektibo batengatik, ez? Gauzak ez daudelako modu horekatu emanatuta, edo zuk ere ez dituzlako gauzak ongi neurtu, zure gain hartzen juntzean, ez? Konpromisoak, ardurak, zamak, 10 iritsi zeaneako,
jada zama hutsa bihurtu dira. Ilusioa desagertu da, bide berriak zeukan motivazioa, hasierak zeneukan ez, eraldaketarako grin hori ez da gelditzen, eta gertatzena da, ja, zama jasan ezin badaukazula. Gainean, orduan, esan zuen bezala ez, txoritxo bat edo, ostotxo bat edo, lasto zatitxo bat erori da gainean, eta horrek apurtu egiten zaitu ez, edo errematatzen du lana. Bai. Orduan. Bale, hemen igual gomendio bat jendeari, mesedez ez gerturatu 10 bastoira lehenago neurri jarri. Bai, ikusi, bai, ados. Osa, diot, zeren bastoitan bestela ez dago gomendiorik justo honi erraparatzen dira, baina honek esataizu como tu. Osa, persona hau, izetera heldu gabe ere, egon zaitezke herri mugindutan. Hau da, esaten ez gauzei, bihurtu gabe dena nikeri batean, bihurtu gabe denaen no me hallo, no me encuentro, ez nahi sentitzen. Eta 10 bastoria eritxi baldin bazea, ere, igual hausnarketa da, ez? Zer egin behar dut behar berriro ez gertatzeko. Osa, zer da, ez? Aldatu ezaketana, edo zer da hemendikan. Bai, gertaiteken zerbait dela, evidentemente. Eta baitare, como ekartzearena de 10 bastoiak ez du izan behar, como, diot, porque pixuaren kontua da gauza oso subjetiboa, baitare, ematen du como ez, 10 bastoira gerturatu gaitezkera edo gerta daitekela, baldin eta dituzun ez da izema karga vital, denentzako berdina dena, eta para nada, osea, como bakoitzak jasan dezake hau edo ez, egon deteke leku honetan, gauza desberdinagatik eta pixu desberdinetako gauzengatik. Eta zilegi da baitare hemen egotea, eta ongi etorri baitare, zeren hau da ikasketa prozesuaren parte eta ez da zer, ez? Bai, nik hor, bai, eta bai dagoen gauza batez, gauzak hartzean momentu honetan, uste dudala asko ere dela, batzutan jakinda, epe motzerako diela edo, imaginatu ez, hartu ditu zama askotala minio, hau ez da denboran luzatuko, hau helburu honetarako egiten dut, batzutan uste dut galdu dezakegula, eta baditut ez nire inguruan pertsona batzuk etortzen ez izki burun ez dituenak aipatuko. Ez da inizialekin? Gazteraz esaten den lau hacia adelante, oza, jutentzea, bai, bakizu, bueno, pues hau konpontzeko, eta bapatian jutentzea, pum, eta sartu zaitezke enbrollo honditan, eta bapatian sentitu, oza, oain ez, oza, izan daiteke ere gaina, segun ze ardura mota dien edo ez, 10 bastoionetan, borroien, osea, balimadia sastraka batzuk eta hor engantzatu baldin batzaude, da bain nola, osongi, zama da niretzako bakarrik, baina nola ateratzen izen mendik ere. Claro. Bai. Eta zer adibidekin, bizitzara jetxi barreko adibideak eman beharko batzen ditu amets? Venga, nire eguneroko adibideak. Zure eguneroko adibideak zentzu dira? A ber, hau da, tipikoena, adibide tipikoena jartzen dena da, urte hasiera da, kurtso hasiera da, etapa berri baten hasiera da, eta orduan zaude, iraia da, eta 10 bastoia da, hartutako erabaki neurri gaben ondorioa. Orduan, astentzea eta kurso hasiera. Ingo crossfit, acroyoga, pues osasuntxu jartzeko. Eta gero horretaz aparte, nahi du nire alderdi artistikoa pixka landu, eta introspektiboa, eta orduan gitarra klaseak hasi ditut, eta gaina irakurle betalde baten apuntatuko naiz. Eta, YouTubeen azalduzten anuntzio bat, informatikako online kursillo bat, ez dela oso merkia, baina eski aspalditik ilusio daukazu, eta orduan ere izena eman duzu. Eta honi gehitu, noski zure lana, militantzia, maite dituzunekin egoteko denbora. Egia da, barkatu baina, iraiak badukala, urte hasiera, niretzako iraiak badukala. Urte hasierak ere. Niretzako nahi kasuan ez, horretik ez baki jenda eskurentzat baietz, baina niretzako iraia dauka komo izugarrizko, eta izango nitzake bateko bastoia. Hau da, bateko bastoia, zaude, irail bete-betean, eta hemen zaude, 10 bastoian zaude, iraia bukera urri erdian. Pode ser horrego, eta ja zaudera akatua. Oida, gertatzen da. Mierda. Eta optimismo hori nondik dator, joder. Eta gertatzen da urte hasieran ere, berdin zait kiroldegitara juten jendeak ez zer, jakingo du, bapatean badagoela hilabete bat, ezin dira aguantatu mundu guztia hasierako kiroldegira juten. Orduan, ze gertatzen da, bazuk esantzuna, hilabete pare bat pasadia, 2 hilabete pasadia gaienez jota, hasierako txispazoi, motivazio, arrebato izan zenuna, desagertu da, eta bain arduraz gainezka besterik ez zaude. Bai, arduraz gainezko eta gaina ezin psikologora junerez, zeren, madre mia, ez da zu denbora. Nundikateako zu denbora. Claro, ez da zu denbora. Horin bartena da, gauzak hola azkar batien ikasi sakrifikatzen. Tal cual. Ikasi behar da, como gauza ez izaten, eta gauza sakrifikatzen. Hau aipatu. Agian, hau itezun hau oso plazenteroa zuretako edo oso bat dator zure, bizikusarekin, baina txiki ez zer gertatzen eta berako, jazta. Osea, beste jendatek indar gehiagorekin, hartuko du leku hori, eta hori ez, eta mundu ez deroriko, ze batzutan ere uste dut hor ego parte handi bat. Ez uste dugula, gu ez bagaude zeinek egingo du. Eske nien egonean bestela ze gertatzen da, eta jarratuko dela telea funtzionatzen, bestera atera. Bai. Jarratuko dula. Eta beste adibide oso txorra bajartze batikan, hau da, 10 bastoiaren gauza erraldoi hau
erraldoi hau kentzeagatik pentsatu gabiltzalitz egiten lasterketa batetaz, bai? Eta pertsona batek, bere bizitzako lehen lasterketa ingo da 10 kilometroko lasterketa, pertsona kirolari bat, eta erabaki du, komentzitu dulako lagunek eta beste, lehenengo 10 kilometroko lasterketa ingo dula. Vale. Ez du asko entrenatu. Nei ez du rapatuko. Ez du asko entrenatu, energia dosifikatzaren indeian dirik ez du, eta hasi bezain pronto, bere inguruko jendean erritmoa jarraitzen hasi da. Lehen zatian aldapa bera irrasin du, eta gainea, ikusi du aurrera iteko gai dela, sasoia dula, eta pa. Baina, gertatzena da ja, errepidea lau jarri dela, 6. kilometroan da hola, eta apurka hasi dela erritmoa moteltzen, eta ez lasaitu delako, bai? Hasieran pentsatzen zuen kiroldegian orduak egiten ditunak, eta astero azken finean ez egiten duen bere entrenamenduak nahikoa balio ziola 10 kilometro egiteko, bai? Eta konturatu da batean arnas estuka dabilela, eta gero eta kontzienteago da pintxatu egingo dula ritmo berdina mantentzen baldin bat du. Orduan, jarraitu du karrean eta jalda gora iritsi da. Eta oraindik 3 kilometro falta zaizkio. Eta hasieran sorbalda gainetik begiratzen zituen persona guztiak hasi da txur aurreaka, be aurreatzen eta gero eta atzerago, gero eta arnas estuak, gero eta zailagoak dira. Eta lotxa batean, ezakizerak zer, kurba batean hartu eta inork ikusten etzunean alde egin du bertatik. Abuztuko eguzkipean lo gelditu den giri bat baino gorriago. Bai, hau bai da indarrak ongiz neurtzea. Hombre, da desastre bat. Eta da matxirulada bat. Matxirulada bat. Nik ezagutzen ditut, eta hau, ez da marrako bastaia, baina nik ezagutzen ditut pertsonak behobia egin, eta iritsi Donostira, eta karrera utzi, ez dutelako bere marka, egin bertutelako bere marka okerrago bat. Orduan, nahiago zuten utzi, hoi erregistratua gelditu berrian. A ber, hemendik mezu bat gizonei. Ez ezer gertatzen karrera bat ez bukatzeagatik, ez ezer gertatzen galtzeagatik, ez da ezer gertatzen ridikulo aiteagatik. Hortaz, gozatu gauzataz, eta saiatu ezin hor zapaltzen, gozaben hortan, eta utzezazue ridikuloak izateai. Bai, hori da mezua. Zeren, da askotan da, ez pentsatzearen kontu hau, zuk zeleko ekoazun bizitzan, eta zertabitzen egiten. Da, inkontzientzi, peina asko egiten ditu gauza, nahi tetala, baina askotan daude jarrera matxirulo batu dela, inkontzientzi bat, de decir, tío, zade bastante desubicado en la vida. Eta kirolen kontuak batez ere igual olako lasterketak. Gimnasioak, lasterketak. Ateatzen dien kompetide, nek ez dela kompetitiboa, bino denbora guztien dago, konparatzen, besteen artean bazideak, zein den lehenengo, zein den bigarren. Estraban ezagitze gauzen ditu, lapurtu dut ezakin hori estraban ezagitze ibilbide, serio, Bai. Loquísimo. Osea, Strava como vida, mesez alde. Utzi Strava de una puta vez. Osea, laxe esangot baina egitan, da erokeri bat, da, kompetitibitatea ja ez da aquello de, bizitzan dago, tal, es que ya da neurtua, nijoa, rollo, damazkita jaten da, rollo, 6 aldi txindokira, astean, zeren ez dakin norkiten dian marka kendu. Osea, da erokeri bat. Hemendikan atleta eta biso matxiruleo alde batera utzita, ekarrez izut gaur ametxe, batetik amarrerako azkenengo bi filmak. Venga. Bai. Filmo egitako bat da Dancer in the Dark. Da Espainiar estatuan Bailando en la Oscuridad izenarekin itzuli zen, eta da 2000 urtekoa Lars von Trierrena. Bai, bertan, pelikula honetan, Selma Jezkoa migrante txeker batek emigrante hau Amerikako estatuetan bizi da, eta semea itxu bihurtuko dela jakin ondoren bere diru guztia haren ebakuntza horrentzeko gordetzen du. Lan gogorra eta sakrifizioak eginez, Selmak zama ikaragarria darama, evidentemente, eta askotan gainditu ezin da dabilez, egoera honi neurri hartuta egoera hau gainditu ezinik dabilez, ezinean. Zentzun da, zerratikan amarreko bastoia, Bailando en la Oscuridad pelikula hau. Selmak bere bizitza semearen etorkizunaren alde sakrifikatzen du. Bastante genero arau eta patriarkal, por otro lado, da emakumeak sakrifikatzen egin bizitza gizorengatik, zaintzaren izenean semerabengatik eta badez. Eta zama emozional eta fisiko astuna dauka, ez? Lan reproduktibo guztiak, eta barez, zer esan. Bere alegina azkenik jasan ezin bihurtzen da, eta karta honek, amarreko bastoiak, islatzen duen erabateko nekea eta bizitzako pisuak guztiz agerian gelditzen dira. Bai. Da, pelikula nahiko dramatikoa, eta ero, Lars von Trierenek esan zuen
izan zela nahiko zaila lan egitea Björkekin. Ez daitena, ez dut ikusi elkarrizketarik hitz egiten Björk Lars von Trierren inguruan, ez? Ez daite, baina, bueno, halkonik aldetu ez. Itxen deituko du telefonoa. Deitu ez, ez. Björki. La Björk. Björki, bai, interesante izango zen. Datipat, que por otro lado egin du bastanteko ekarpen egiten du musikan, ez bakarrik musikalki, bezik eta baita ere estetikoki. Hortaz, bueno, interesante datipa hau, que no quito agian badela, tipa insoportable bat, baina, bueno, Lars von Trierrek ez dakite zenolako fama izango duen, baina, bueno, ez dakit, zalantzatxo. Elkurrazioa, ja. Bueno, bai. Badakizu? Bai, bueno, goza entzuna badaude por ahí, von Trierrenak. La trinchera infinita. Beste pelikula bat, kasu honetan, Espainian estatuko pelikula bat da, baina Junkaraino, Aitor Arregi eta Jose Mari Goenagak zuzendu hortaz Euskal Herriko ere bai, bada. Pelikula Espainiako Gerra Zibilaren ostean girotzen da, eta benetako gertakarietan inaretzen da. Bai, da histori bat benetan gertatu zena, eta nahiko gogorra izan zen, ez? Historian ardatza da Higinio Blanco, gizon bat, frankisten errepresiotik iesi etxeko gela batean urte luzez ezkutatuta biziko dana. Bai? Hau da, etxean sartuta gela batean ezkutatuta. Pelikula Espainiako hainbat ezkutaturen historioetatik inspiratua dago, hau da, kasu bat baina goiago egon ziren, errepresio frankistari aurra egiten saiatu zienak, estrategia hau erabiliz, eta frankismoaren beldurrez urteak euren etxeetan edo sotoetan ezkutatuta igaro zituzten pertsonen bizipenetan. Oina erretzen da pelikula, ez? Amarreko bastoiaren energia zentzontan erantzukizunaren eta bizitzaren pisuaren simboloa da. Eta Higinoren historia honen adierazgarri garbia, ez? Ezkutuan egotea ez da soilik ariketa fisiko, emozional eta psikologikoa baita ere baizik, ez? Egunero Higinio isolamenduaren, paranoia etengaberen eta beldurraren zama endarama, ez? Eta urtez urte metatzen duen karga handi bat da beretzat. Esan beharra da, karo, Higinio bertan egon alizateko badula emazte bat zeinak badun ardura bere bizitza mantentzekoa, hau da, esoikan janaz eta garbi mantenduz, baizik eta ere konversazioak eman ez da barez, eta inkluso emakumearen gain baitare badagola izugarrezko zama dela errepresio testinguru batean, zuharrapatzen bazaituzte ere, evidentemente Higinio kartzelatu edo ez, garrote biliz edo dena delako forma heliko dute, baina zukeri zuharrezko zama akazoin zuzen horretik dela zaintzaren hortaz aparte, gertatuko zurekin harrapatzen bazaituzte, ez? Heriotza, zuzenean, ez? Hainbat mailetan edo arrotan ikusezakegu amarreko bastoiaren hori, ez? Energia dela. Zama emozional eta fisikoan, Higinio etxe barruan dagoen arren, kanpoko munduak haren gainean presioa egiten jarraitzen du. Egunero harrapatuta izateko aukera dago, hau da, frankistek harrapatzeko aukera dago, eta honek estres kroniko sortzen dio, eta bizirauteko nahiak gidatzen badu ere erabaki bakoitzak zama handitzen du, ez? Da, azkenean, hemen ikusi egun dismait jerteko txori-txori bezala azken, ez? Elementu gehigarri berria txiki izan dere zamatxua da oso, ez? Bideia amaiari gabea da, amarreko bastoiak elmugara iristeko bidea gogorra eta neketxoa dela erakusten du, hor dago elmuga, baina netza heltzen. Higinorentzat helmuga askatasuna da, baina horretara iristeko bidea amaigabe dirudi. Hamarkadak ematen baititu ezkutuan. Zuk imaginatu, hamarkadak zure 50 metro karratuetan hor barruan gela batean sartuta. Eoznek erromantizatu dezaket, esan, bueno, pues bentsatez dutakatu, eta hor, egon deteke irakurtzen, ez ez, ja, baina ez da preso. Za preso zure, ez, askatasukeko txarten egora batean, oso, zamatxua, bidegabea eta gorra den egora, ez. Eta gero, azkenik baitara ikusizakegu amarreko bastoia erantzukizunaren pisuan. Higinio ez dutatzeaz gain, familiarkiko erantzukizuna ere bere gain hartzen du. Bere emazte Juliana da, haren babesle bakarra, eta bien arteko harremana zama horren azpian tentsioz betetzen da, ez. Orduan, amarreko bastoia dago oso gurutzatua pelikula osoan zehar. Eta, bueno, azken ikusiko da zer gertatukoen Higinio eta Julianarekin, ez. Eta hortzen du, bi pelikula hauek bai jasatzutela zamatxu kartona dukan zamaren energia hori, nagizu? Nik ikusi dut, la trinchera infinita. Sensazio eman zidan pixkat, oin ez batzen zebat, ikusi nun zinean, atea zenean, zekala punto bat, bando guztietan egin dira gauza txarrak.
Eta ekidistantzia. Bai. Eta adibidez bada honik hemen nahi dut esan Los girasoles ciegos uste dudela izena. Girasoles bai, eta badakit bada zeola beste pelikula bat La noche de los girasoles edo, eta esango nuke hau dela Los girasoles ciegos daola gaina eleberri batian oinarritu eta nik eleberriari irakurri dut. Eta uste dut asko zere posizionatuago da hola. Zer buruzkoa da, Los girasoles ciegos? Frankismoaren inguruan. Errepresio, kontatzen dituzte ipuin desberdina dira, eta represio frankistatik ies dauden pertsona desberdinak. Eta horietako bat da, etxean, historia berdina da. Eta zinean izan zen, Maribel Berdu eta Javier Kamarak antzezten zuten, eta geozeon nola da bestia, hain etziatateako bere izena. Aktore oson bat binez da bereziki famatua. Osea, bueno, bai, bino ez. Osea, ez, Maribel Berdu eta Javier Kamarak igual jende gehiago ezagutzen dute. Etorriko zaikeo. Eta da, bueno, apaiz bat da otartian, eta nola apaize dakaten boterea ez, eta nahi duen Maribel Berdukin zerbait izan, eta nola hasten den marragorriak saltatzen ezakizer, eta hor sortzen den, ez, harrapatuko te duen gizona, ezakizer, frankismoan ere gertzen ziren egoerak. Beste batzuk dira eskapo daudela, saiatzen daudela muga pasatzen, Pirinea pasatzen, eta uste du beste historiaren bat ere badaura. Eta bai eleberria eta bai pelikula asko gustatu zizkian. Eta hor, osea, bai Maribel Berdu zeon sublime. Kritikatuko dugu ekidistantzia. Bai. Ere bai, ekidistantzia da posizio politiko bat. Bai. Dala neutraltasunaren posizio politiko igual. Bai, eta zapaltzailearen banda aukeratzea. Hori, ekidistante izatea da zapaltzailearen lekua hartzea. Hau da, hegemoniko den diskursua zure egitea eta esatea ez machismo, ez feminismo, ez? Bai. Bueno, kasu horretan, badago. eski badago, diot, ekidistantziaren kontuarekin badagolako jende bat usten duela, eta asko saldatzen dela, dena, esaten dizunean, ez, adibidez, azarake, 2008ko azaroan egin zen kanpainaren arira, ez, ziona, ez bazea soluzioaren parte arazoaren parte zara, ez, problemaren parte zera, eta jendea izugarri saldatzen zen honekin, zen, como, bueno, baina tal, nahi esartu honetan, ez, como, azte gota behin, honek ez dizu plantatzen dilema komplejo bat. Esaten dizuna da, bizigala desoreka batean, eta horren alde borrokatzen duen persona ez dalimazea, zaulain justu desoreka sortzen duen alde horretan, hau da, machismoaren aldean, ez? Eta gainez du inor zuritzen, ez du esaten machismoaren kontra borroka egiten duen jendea da persona superaskatzaile eta sino denak hau zerbait errebisatzeko eta denak hau lanketa egiteko, baina behintzat ez zaite izan aurka egiten duen persona bat, ez hau da, jartzaite soluzioaren leku honetan, ez? Eta ekidistantzia apur bat hau da, esaterena, ez naiz bustitzen neutraltasunaren bueltan mugituko naiz, eta azken batean hori da posizionatzea. Posizio politikoa da, eta hori da posizionatzea, hain justu, esan bezala, hegemoniko den diskursuaren alde eta indarrean dauden ideia nagusien alde. Vale. Oin, Raúl Arevalo zen bestia. Vale. Paiza egiten duna da Raúl Arevalo. Eta bai da Los girasoles ciegos, 2008ko pelikula bat da, eta Jose Luis Cuerdak zuzendua. Eta oso sona da. Vale. Eta bestetik, justo enekin jungo inelaki distantzian zeatik eta hola, bino, dago kanta bat ezakit ezagutzen duzun, Ojete Kalorrena, Extremismo Mal. Bai. Eta justo esaten zen unan inguruan, Ramon Seiza Vitoriak un metron, horren inguruan nausun hartzen du. Bai. Osea, gizarteak honekin, ez? Osea, ez izan zaitezke neutro horrelako egoera batean. Nik ulertzet esatea, eta hau beste saio batean baitaritzen genuen esatea, nik ez dago horren inguruko iritzirik. Bai. Eta hemen edo zeinik galiz esan, ostia, kari, 2008, izan zen ezaken iritzi bat agoneko. Baina alere, epaitu gabe, esan, bueno, vale, pues sortu iritzia lasai, ez dizut orentxe bertan esatuko erantzun matemateko. Baina, eta hartu denbora lasai, pentsatzeko eta izateko jendearekin, eta erekitzeko iritzi bat. Baina, ez dakit, Baina gauza bat, eta gauza bat esatea, ez alde bat, eta ez bestea. Azkenean alde guztitan gauza gaiziten dira. Eski azkenean, gorroto dudana da, muturrak azkenean ikutu iten dira. Barkatu esa izatea, erradikalki fascista bat, erradikalki antiarrazista bat, ez gauza berdin izatea. Bai, orduan, esandako ere, bai, como jendak usten du iritzia izategatik, ahotsa izatetik iritzi bat izan zakezu eta aina zure iritzia balizkoa, eta baude iritzi batzuk ez dina balizkoak eta jazta, eta esamar dare bai. Eta como, jazta, txiki, ez dezu pentsatuaren inguruan, pues nik, onartzen denen inguruan ez dakit, eta askotan da, como, pues isilik anago naiz. Eta entzungot, adibidez, hemengo emakume honek, ni baino bastante gehiago alimak eta gaina bizipetan balimaitu, pues isilik anago naiz, eta utziko etitzen eta entzun ingo, eta esategunez ikasten, absorbitzen eta garatzen pensamendu bat horren inguruan, ez? Zizur nik
hortarako material desiente izango da, ez? Eta parte ardura izango dut baita ere, pues, pentsatzeko nik neuk, liburuk irakurriz, lagunekin itzinez, sakonago gai horren inguruan, baina gehiode iritzi bat daukat, puntua jartzeiten lehenengo zabotatze, eta gaina hau da nere movida, eta esan, bueno, pues txiki, zure movida violentoa. Eta ya está, todo bien. Hau esan da, guaz abesti batekin, eta gehian sartuko baia, guri gainezka indiuten gauza bietan. Cuidar a quien nos dio la vida mientras marchita la flor. Remuevo la tierra herida, de su semilla renazco yo. Cuidar a quien nos dio la vida, ceniza que se hace flor. Que tu palabra retumbe por las grietas de mi voz. Todo lo narra la arruga, siento tu respiración. Camina suave, lenta, profunda, entra en la habitación. Una mujer hermosa, amable, cariñosa, de gris cabello largo, vestido blanco, mirada azul. Tus pechos fueron montañas, 6 ríos de tus entrañas, 90 inviernos duros, tu tallo fuerte todo lo pudo. Un pétalo cuelga en la rosa, la fuerza de un huracán, sopla la vela la mujer hermosa, ya puedes marchar en paz. Cuidar a quien nos dio la vida, mientras marchita la flor. Remuevo la tierra herida, de su semilla renazco yo. Cuidar a quien nos dio la vida, ceniza que se hace flor. Que tu palabra retumbe por las grietas de mi voz. Ceniza que se hace flor. Karta hau badu alderdi batez oso derrotista, eta badauka, ez, osea, ja azken, ez, impulsoi galtzea, osea, ja ustu zeanan sensazioa, eta bada aldi berian ere, oraindik faltzaizkigula batal, bino, ez, ibilbidea, batetik amarrerako ibilbidea izten egea, eta pixkat, esaten genuen, karta guztia daukat, ez, espektroan alde ona eta alde txarra orduan nola hartu dezakegu, ez, beste alde hori ere, ez, osea, karta honek ditun alderdi positiboak edo lanketarako ditun aukerak. Alde batetik, Rozalenen abesti honek ez hitz egiten du bere amonan eriotzan inguruan idatzizun. Vale. Eta, justo gaina metafora egiten du, hitzen genuen pixkat Olatz Merkaderrekin, ez, Fenixaren metaforaz, nola, esfortzuak ere ez, errazaitzek, eta batzutan ere igual puskatzen badin bazatzen zer gertatzen, ez, eta rautxetatik berriro ez, jaiotzearen metafora, izan ditakera zu ze horrek itentzulako prozesu hori, edo Rozalenek esaten du ez, que tu palabra retumbe por las grietas de mi voz, orduan dela ere ez, hor badagola bir sortzen den edo ez, ziklizidade bat, edo. Vale. Eta gero badago beste tarot egile bat, asko maite dugula, eta gustu denboraldi honetan ez dugu asko aipatu, Christy C. Road, eta honek adibidez, badakigu izan dugu hainbatetan, bazper errepiar dugu, ze denboraldi honetan ez, daka kriston lana, da tipa bat feminista, antiarrazista, queer, you name it, eta indu kriston lana, karta askoren esanaia ez zain beste berresan nahitzen, baizik eta beste perspektibatek izan. Fijatu zea, energia hau tokionetatik ere behitu daitekela. Vale. Eta justo, hau da, karta horietako bat, ez? Berresain nahitzen duen karta horietako bat. Itzulia daukat euskerara oso poetiko idazten du ingelesez, eta batzutan kosta egiten zaitu lertzei esan. Bai? Bino, bai hitz egiten du pixkat amaieren inguruan, ez? Bere amarreko bastoian, eta esaten duena da, ez? Hemen, odolez, izerdiz, malkoz eta amaieraz eraikitako egitura bat dugu. Egitura sendoa, baina bizia da. Amarreko bastoia bere etxeko konplexutasunekien pazientekin maitemindua baitago. Orduan, hitz egiten duena dare bai, sortu den zerbait dela bai, eta jarraituko tirakurtzen, mundu naturalaren edertasunetik urrun, baina itsasoaren urdinaren, sute baten amorruaren, lurraren egonkortasunaren eta airean dagoen egiaren arrastoekin. Hemen lotura egiten pixkat elementu bakoitzak zer ematen digun. Bai, claro. Amarreko bastoiak sorkuntza kataklismo bat egin zuen eta etxe bat aurkitu zuen bere suntxipenaren hondakinetan. Orduan, ez justo prozesu berri hauetan eta honekin guztiarekin zerrekin gelditu gara, bai? Errautxetatik hormigoira gogor lan egin zuen oinarri bat eraikitzeko eta orain erlaxatu egin daiteke. Amarreko bastoiak zure egonkortasuna zalantzan jartzeko eskatzen dizu. Osorik sentitzen zara, zure espazioak benetan eusten zaitu, oraindik zimenduen arrakalak estaltzen ari zara, etxean zaude.
eta orduan egiten du hausnarketa bat pixka batez, alde batetik katakrak egin baldin baduzu, zergatik egin duzu katakrak, hau da zure espazio, benetan da zure espazio, eta horren inguruko hausnarketa bat, bai? Hau da, badagoela, eta aipatu izan dugu hainbatetan, suak daukan arriskua da orekaren kontua, ez? Badagoela, agian, oreka horren inguruko hausnarketa bat, batzutan ere, sorkuntza prozesutan, edo bestein batean sorkuntza esaten dut, bastoiak daudelako horrekin oso lotuta, izan daitekela ere militantzia dena delakoa, gertatu daitezken gauza dira, baina zergatik gertatu denez, eta igual horren inguruko hausnarketa bat, igual da, bueno, gu baina handiago diren elementu asko zeudelako, eta momentu batean honea iritsi gea, eta bueno, edo beste bat da, badaudelako egiturazko gauza batzuk ez, aigeanak estaltzen ez ditugunak begiratu nahi, eta igual aldatu behar ditugunak. Eta orduan hemen esaten da pixkatez Amarreko bastoiak orearen eta aitorpenaren alde borrokatzeko eskatzen dizu. Sormen kaotikoaren ondoren, egonkortasunerako biderek seguruena baita. Bai, hau da, etentxo bat bai bada bidean, hau da, katakrak horrek esatzen dizu, ezin da gehiago, hartu denbora bat, hartu arnasa, errebisatu ibilbidea, pentsatu nola jarretu dezakezun sortzen zure etxe horiz, osea, hemen baude galdera horiek zure espazioak benetan usten zaitu, horren dizimendu arrakalak esaltzen ari zara, hau da, izan zaitez baitare zintzoa, zure bururekin, hau da, hemen baitare badago zuk sortu ezun personaiaren pisu bat, ez? Eta desestaltze moduko bat, desestaltzeko saiakera moduko bat, hori, gelditu, erreparatu, pentsatu, eta berregin, ez? Eta Fenixaren zentzuan ere, bai. Esken eretzako ere oso politia dakantzea bada, oiez? Osea, errautxetatik etxe bat egin dula, edo etxe bat sortu dula, ez? Osea, badagola hor ere, osea, ez dela... Claro, baina lehenago erraustu du. Claro. Claro, eske horiak zikliziaren idea ere, bai. Claro. Ez, errautxak datoz etxe batetikan, eta nahi errautxetatikan berriz zimendak sortzen ditut, eta gora nijoa baina nolako etxea sortzen nabil. Ez zenolako sarea ditugu. Bai, orduan karta honek zalderdi horretan egit kostatzen zaitea, adibidez bada beste karta batzuk igual, nahiz eta narratibak izan, eta karta honetan ikusten dut oso errexez, osea, igual ere oso errex identifikatzen dudalako, ez, sensazio batian indarrik ez dakazula, osea, bateria 0. Orduan, ze alderdi ditu, ez, eta igual horrengatik ere kostatzen zait, ez, Christie Rowden interpretazioa guztiz edo ongi ulertzea, ze berak ez dio bat ere ikusten baldin bada argazkia ere bai, ez dut ekarri baraja. Irudia, ja. Bino ikusten den argazkia ez da bereziki argazki katastrofiko bat. Eta bai da, justo hain zuten ere, justo apokalipsi horretatik edo ez gertatuen horrekin guztiarekin etxe bat sortzea. Eta beste gauza da, hor egin behar ditugun galderak eta ez, eta begiratu behar ditugun gauza. Proposatu nahi zute egitea atzera begirako txiki bat gure segen inguruan, 10 saio daramatzagun hontan. Venga. So far, and broken down cars, like strung out old stars, playing talking, served us so well, we traveled through hell, know how we fell,
Amets, atzera beirako ordu etorri da. Hortako jarri zut Lift Me Up izeneko abesti bat, dela Movie-rena. Gustantze pila bat, eta hau ezautu nun parrandetan, nik lan egiten nun taberna batean aspaldian, eta jartzen nun bastantetan abestia, horitzet super motivantea. Hora, barroin sartzen den abestia da, eta uste egokia zela errepaso txiki hau egiteko. Nola hasten da guzti hau? Nola hasten den lehenko demorali guzti hau? Bueno, hasi dugu gauza gure mugak ulertzen eta jakin ez, dena ezin genula, nahiko genuke ez, kriston presupostatzen izan, gauza egiteko, batian, aldatuko dugu bestia, jarriko dugu hasi ginen, jarriko dugu ezakitze dekorazioa, eta izan zen, denbora, dirua, ez dizu, plas! Bino bai, ingenula pixkat autu bat, arkano nagusitatik gentozen, eta arkano nagusiak dira ez, momentoko, inflexio puntuak, hausnarketa sakonak, eta bai, arkano txikitara goaz, eta lan ezin genuen denbora guztian, trascendentzia guzti horrekin. Intensidadea bai. Amets, eske hori da zentua, bai, trascendentzia eta intensidadea uste gure kasuan diten dira nahastu. Bino, autu bat bai izan da, ez? Alde batetik, gonbidatuak izan ditugu atal gehienetan, ez dut esango, bai, ikusiko dugu azkeneko lautan, bino orain arte behintzat, ez, atal gehienetan gonbidatuak izan ditugu, eta gero ere, eguneroko adibidetara saiatu geha, ez, pixka gehiago zehatzen, harinago, eta ni oso gustora aitu naiz formatu hontan. Nire bai, fijatu bali mazate, gidoia pur bat alatu egin dugu, sartutu gaurten pelikula batzuk, zehatzera jetxi dugu asko, eta saiatu beti ikartzen kanpo behira bat, beste saio batzu, no da ez, saukotez banago, bigarren, laugarren eta gaurko saioan. Bigarren, laugarren eta oida. Ez dugu gonbidaturek ikarri, zeren interesagarriagoa zitzaigun gure esperientzia kontatzea. Bai, eta batzutan ere, gonbidatuean kontua oso interesgarri iruditzen zitzaigun, bino badagoela puntu bat ere, batzutan nahi, ez, gure igual da gure buruak entzun berritu. Bino, lasai, bestela denbora aldetik ganez, asko zeren mugatu gago, eta, oso lasaiagoak izateko bion artean ere eskertzen da. Guztiz, lehenengo atalarekin hasi ginen. Lehenengo atalan, hasiera berriak eta hortan ekarri genuen Nerea Ibarzabal. Nerea Ibarzabal, gure lehenengo, ez, lotura hola batean aipatu genuen Nerea Ibarzabal, arkano nagusitan, eta batean ekarri dugu honetan. Egin ditugulako loturatxoak, lehenengoarekin, no seke. Bai, eta batzutan igabekoak izan dira, bai. Bai, izan zen oso elkarrezketa plazenteroa, kontrolatu ginen tratoren frikismoa oso zabali dagoela, Euskararen zehar. Are bizeko bertso finalean ere bai egontzela, tarotaren movida guztia, bera kontatuta. Bai, eta uste dugu, hau bai, esklusiban. Esklusiban, hau bai, esklusiban, alderatzitzet dauka esklusiba hau. Bai, izan zen oso, bai, zait, saio... Ederra, gogangarria. Denak izan dira gogangarriak, ez da politia esatea, izan zen saio super guai eta ez dutiek. Nei gertatu ere da uste dut, asko errepikatu dugula gonbidatu askokin, ez dut esan ez badiago esan gonbidatuari ezenik izan, bino askokin naturalkiatea zaigula beste gonbidatuari beharko duzu, eta niretzako hori bai da seinale, ez? Gustoa egon dugala. Bai, de hecho, Nerea Ibarzabalekin incluso kolaboa zitzuten oginen, eta ez da zergatik, baina Nerea Ibarzabalekin gertatu zait, ez interesgarriago zain interesgarriago dena delakoa, baizik eta gaiarekin berak duen interesa dela eta motzo delitu zitzai dela. Zepeak hasieran nahi bezai patuzun, igual tira bat ezak eta olako zerbait esaten nun, bai, zerbait gehiago, bai, hor, bai, beste. Zerbait gehiago ikusiko dugu, a ber, denboraldi bukaerak badakarren, edo bestela urrengo denboraldi den batek badakarren. Igual, berplantatu beteke formatu eta ikusiko dugu. Bigarren atala, erabakiak. Bigarren atala, erabakiak. Hemen esango dena da, ni pixkat monotema naizela. Eta erabakiak. Antzerki? Bai, jo. Espero dut ez oso astu nahi izan. Olakotan behar izan esan behar da, izana bin esan behar da. Astu nahi izana. Punto. Izan. Ez nahiz ezkuntzalaria. Nik esan nuke izana. Galdera, hori botatzen dugu. Hemen esan behar da, sekretutxo bat dela, gonbidatu bat zegoela, baina, ezin izan zula etorri azken momentuan, eta gonbidapen hori bai mantenduko dugula urrengo denboraldirako. Ojala etorri alizatea, eta gurekin tartetxoa pasa izatea. Baina, kasu hontan, aixoariak harrapatu zion, eta ezin izan zen etorri orduan, saioa bai izan zen apur bat hau da, sekretutxare bai, guaz, bete bar dugun nola baite denbora hori, porque, pixate bronkan eta ezke ba. Ez broma. Ez zigunen jor lapurtu, gonbiatua, ezin izan zuen etorri. Eta orduan, bai izan zen como pixatu urduria, en plan, bi ordutan alatu behar dugu pixkate formatua eta bukarako partea osatu ez. Eta izan zen oso plazentero ahi esan. Niretzako, bai, nahiko guztai, no? De hecho, galdera asko erantzun gabe eratu zen, galderak zentzuetan sartu nahiko nukeen, adibidez ez, hemen zegon erabakien inguruan,
ez den horitzen batez apenas, militantzia esparron lartzen den erabakiak, espazioen horizontalitateaz, la tiranía de la falta de estructuras, eta izer, beste aurreko denboraldia ditzen genuna, eta ipatu genitun, kontu, baina, bueno, interesantea zitzaidan, hori, hemen genituen galdera, erantzutea, ustete ez daitu urrengo ataletan, bi aste barrukotik aurreakoetan hau ez dugu aipatuko. Bestela, urrengo gai bat bere hortan, nire ustez. Eta etzengo dugu hortaz. Orduan, haulaxe, hirugarren atala. Orain zer, trezen orain ziarte. Ze magika. Ze magika. Bai, emantzizkigun titular pila bat. Bai. Hasieran izan zen, ja, pixataztua nago. Baina, ez, hasieran dela irui... Pues imaginatu, ez dakit, inkalkuak zuk. Ez dakit, baina izan zen oso, ez dakit, ni uste gombidatu guzti izan dela gertukoak, baina batzuk baina baritu ditut agian urdurixiago. Bai, zen como, ostia, batzuk etorri delako bozera maile moduan, eta bar, edo ez dakit noren izenean, eta ostia da zailago baitare, horrela dit elkarreztak. Etzan izan olaian kasua, olaian guntzen hemen, ez dakit beran la sentidu zen. Baina bai izan zen nire sensazioa bat zegoela hemen, gendera hemen lagun artean, eta bai, ez dakit, igual hitz egiteko eragatik handa, baina bai. Nik uste dut hasieratik, ez? Osea, gaiekin hitz egiteko gustu eta lasai ikusi nun. Guztiz. Eta hasi ginenetik jatarotakin eta hola, hasi ginen beste gai batzutatik sartzen, prestatuta ditugun galderak, bueno, hainbatetan, ez? Aldatu behar izan genituen posizioz, beste gai batzuk hasi ginen jaikutzen, bino gozada, badan niretzako ere bai olateatzen dienean. Eta guai egon zen baitare como kontatzea, karo, gero baitare gozatzu baude off the record juntzien, eta ez da izan, niretzako interesante izan zen musika munduko abeslari baten ikuspegi hau jasotzea, ez? Zer ematen du, baudela como tema zentral batzuk, pues ospearen kudeaketa eta ez da izan, baina, ostia, lagundu zian pentsatzen musikaren mundua bestera batera, eta esaten, ostia, pues igual, ez, baude gauzatzuk ez dena bat interesanteak, eta agian, berformulatu beharko litzakela guztiz, ez? Eta ez dela dena pasatzen utzi behar. Claro, bai, guztiz. Laugarren atala, gero? Ospakizunak. Hemen baita ere sekretutxa dago dela beste gomiatu batek. Hori, ezin izan zuen etorri ere bai. Kasu honetan bere eta etzeulako songi eta zaindu beharren izan zelako. Eta pena izan zen, zeren imanokan interes berezia justu izan zen, hori, gotzen zaila auterien garaia eta guzti hau, arai horretarako ekarri nahi genuen, gero gu gure kauzitzen genuen apurrotarren inguruan, baina berak zeukan niretzako hori, jakintza bat oso interesantea dena, hori, jendartean ematen dien eralaketa prozesun inguruan, komunitarizatze prozesun inguruan, eta pena izan zen ez etortzea, baina hori ere bai, azken momentuan egin behar izan genuen gure kapuz, eta usten desaio politia geratu zute egula. Politia geratu zen, nire sensazioa hemen bai da, urrengo atalaren energia, nik atalonetan sentitu nun pixka bat. Bostaren energia? Bai. Zergatik? Osa, geho, bakizu dena aldera beste bateatzen denean. Osa, sensazio hori izan nun, egun horretan. Zergatik? Ez du goratzen, aurre bai ja pasa denbora bat, bino, bazen, hau, eta geho bestia, eta geho honek fallatu diguta. Osa, pixkat, goatzen zean maitaleak ingenunean, ez dakit maitaleak bat edo bi, izan zera, osa, batian burrumba, maiana, hau, beste, pixkat, sensazio hori. Sensazio bat ez zentzula. Bai, disoziatu sensazio, pixa gondela ja, baitare, como ez, denborak edo ez, garaek berak egiten dizu ez egotaso konektatuua errealitatearekin eta gertatzen dira gauzak. Nik eukitute sensazio horiek aurtengo grabaketa baitare ere bai. Guztitan? Zenetan ez da, batzuan, derrepente, edo eguneko zama, edo ez, segundastean hola hijoan, ez da izer, baina, ez da zuela zama hori, eta derrepente disoziatzen zela hori, hola intziartek asko esaten zuen disoziatzearen kontua, eta konturatzen ez, berak ipatu zuen hainba gauza, como sintomatikoa zen gauzak, como, bale, hostia, bale, hori da disoziatzea, bale, hori da. Eta baitare, como, gertatzen zen, irrateren kontuak zeren, karo, honek badakar lan bat atzetik, badakar koordinazio bat hemen irratiko jendarekin eta izer. Eta, bueno, pues horretenak ez. Alere, oza, nilogarren episodioa bizin oso interesante eta oso gustera. Bosgarren atala gatazka. Eta hemen ez zen konfliktu bat, ez zen izan konfliktua. Izan zen justu kontrakoa. Pentsatu genuen performantzia bat, momentu bat, norbaiteko zea bat bota, mai bat bota. Ez, behitzen pasa. Haino aier betorritzen. Oso tipa baitare gertuko, oso txeko, oso bai. Eta gaina, sentzatzi izan zen, que se bineko lo opuesto eta laxe juntzala. Eta nik olakotan ere...
eske ez dakien esplika, oso, bai. Niretzako oso prest, osea, zela en plan ezertan ez dut itzen ni zuek esaten dizutena ni prest. Justiz. Eta, bueno, printzipio batean behintzat pixkat helburua ere zen pixkat antzerki munduan inguruan hitz egitea horretak izan, eta bukatu genuen lehiakortasunaz hausnartzen abstraktuan, osea, ez, lehiakortasuna positiboa da, ez da positiboa, ez dakitze. Ja, gero gogoratu baita ere bukarek arezugula, bera eta Texandon egiten artean egiten zen proiektu interesante bat. Eta kontatu zigun, claro, grabatutako zeatik kanpo berez horrete gemaneje guztiak eta... Bai, claro, osea, berez, grabazien kontatu zuen, osea, episodien kontatu zuen, bazabiltzela egiten... Bai. Claro, kontatu zuen barruko historia eta gidoiaren historia, eta, ostia, da oso interesantea. Bai, oso interesantea. Ezakit ze punturaino kontatu itzaketen gauza batzuk, bino biak etor zitezken noiz baitere, horren inguruan hitzitea. Ojalá. Zazpigarren atala, etorri zen kaleko afari solidariotako Iratxe etorri zen. Seigarrena. Barkatu, seigarrena barkatu. Etorri zen Iratxe, kontatzera hain lanaren, hori ez, testu ingurua eta gora bera guztien nolakoak ziren, eta ze problematika topatzen dizien Donostiko hirian, indarkeria polizialarekin, hiritar batzuen jazarpenarekin, eta bueno, sare sozial digitaletan ere bai dagoen Instagram kontu baten aldetikan, jasotzen ari den jazarpen horren inguruan solastu zigun ere bai ez. Ez ganekatuko esateaz, guk emendikan ez egula sustatzen, lo que no te cuentan de Donosti, abildua lo que no te cuentan de Donosti, baneatzearen kontu guzti hau. Ez da kurritua. Ez egu sustatzen, mesedez, kontu hori suntxitzea. Bai. Nik hemen esango nukena da, bueno, lehenengo, guk ekarri genula ere bai da pixkatez, Donostia grabatzen dugu, Gipuzkoako igualez, taldeak eta ekarri ditugu gehien bat ezakit, baina bai ez, eta badakigu ere segurazki ez, Bilbon, San Francisco auzoan egon daiteken errealitatea oso gorra izango dela, osea, ez dela orokortua dela, baina niretzako, eta hau gero ez, hitz egin zerbait zen, oso polita izan zen ere batzutan ez, bertatik eta bertan ez, lan egiten duten pertsonak ekartzea, eta ez horren beste, diskurso oso landuak eta horrela dituzena, baina errealitatean ez, aurrez aurre dauden pertsonak ekartzea batzutan ere ez. Bai, ez da kontradiktatika, baina niretzako bazeukan diskurso landua ez zeukana zen akademikoa. Bai, barkatu ez dut ongi esan. Bai, horretik puntuatzen da kontu hau ez. Eta, ostia, nik esartzen ditut askotan laguntzen ditelako baita ere askotzegi erresago harturatzen errealitatera. Osea, esperientziaren jarretako diskurso hauek. Bakizu, zeren gero, 7 eta 8 ere bai, aretu ginen gauza nahiko ez, ikutzen zien gai hauen inguruan dela. Bai, behatzen erik. Osea, hauek dia oso lotuta ez badia triada, hola, baina bederatzi ere oso jakutsu ez, pixkatola politiko hartu zula. Bai, noski. Bai, esaten igual gaiatik eta ez, como sozialen oso kukatu, eta gaina oso posoria ez, kaleko afari solidarioak 6. atalean, 7. atalean indarkeria poliziaren inguruan etzeten aretu ginen Txaoko Mariarekin, eta berak esplikatu zigun indarkeria polizialaren eta poliziaren normalizazio horren inguruan. Hau da, esplikatu zigun bazabiltzela, erregistro bat egiten dutela, datuen erregistro bat egiten dutela, poliziaren esku hartzen inguruan, dituzten balioen inguruan, normalizazio prozesuaren inguruko osnarketa oso interesante eta potentea dituzte. Garatzen da estrategiak ez, osea, beste modu batzutako vigilantziak eta kontrolak eta ezartzeko, gaina askotan asumituak dienak, nola baita esateko, eta nola jolasten duten ere honetan guztian, edo nola jasartzen dien jokuan beste faktore batzuk ez, sare sozialak, guk gehonek ematen dugun informazioa oharkabean edo, beste elementu batzuk izan daitezkela desokupa bezalako ez, talde fascistak. Eta hemen nahiko nuke aipatu, anekdota bezala zehaztu zitzaigun aipatzea, hemen bai Kristi Zirrauden 7 bastoiara bilanula inspirazio iturri gisa, ze bertan Kristi Zirraudek berresan nahitzen du ez, kartau edo berresan nahitzen du edo kokatzen du polizia indarkeriaren defentsan, eta nola ez, hor egon behar den. Eta noski gaia honi genula ekarri, eta genuen burua, baina izan zen justo oso berezik aproposaitzen karta honetan ekartzea, eta esan nahia literala zen. Hori da, 8 gindoa zen gero, Las Generako handurekin. Antipunitivismoa. Etorri zen, eta antipunitivismoa solasten aretu ginen. Eta bertan oso interesgarek agertu zitezkigun. Bueno, agertu ez diot badila antipunitivismoaren movimendu feminista hori ja espaldian dabil lan egiten, baina interesante izan zen ere bai, kasu zehatzik landu gabe ere, haien dinamika orokorrak kontatzea zentzu dianez. Eta bai, ematea hainbat como elementu zeintzuei begiratu,
lan egin alizateko komunitateak ez desegiteko dinamika baten baitan dela erasoak ematen denen zer egin. Bai. Zeren erasoek eurek komunitatea zatitu egiten dute. Bai. Eraso bat gertatzen denean. Bai. Zeren zeren askotan ematen du como persona bat salatzeak sortzen dula zatitzea komunitatea, eta eskomo ez komunitatea zatitzen duna da erasoak. Claro. Gero ja, evidentemente bali badago salaketa bat, horrek komunitatea ehuntzea ez du errazten, baina lehenengo zatitudun gertakari izan da erasoa. Ez? Eta horren inguruan asko ezagit, solas duzte egun, karezizkun niri baligarrik zentzezkien hori ez, tresnan txiki batzuk, oso lagungarrik, gero gure herrietan, horrelako kasuak, Euskal Herrian hainbat eta hainbat kasu berri hartu diazen hilabetetan ere bai, hoiekin, zer egin edo ez, nola pausoak ematen hasi pentsatzeko eta ekiteko ere bai, ez? Nari zentzuertan lagungarri Bai, eta gero, entzulentzako zehazkenean atal batien ere sartu itekena. Mugatua da. Claro. Interesik baldin baduzue gaiaren inguruen eta hola, jakin, diskursiboak edo bintzat topatu itzakizutela, ez? YouTubeen eta bar, Clara Serra, Laura Macaya. Laura Macaya las generakoa da ere, bai? Bai, las generakoa dela. Eta bintzat ez, lehen urbilpen bat iteko eta irutzen zaigu oso interesgarri eta momentuan behar dugun hausnarketa bat dela antipunitibismoarena. Eta ere, ados ez dagoen jendearekin, horren inguruko zalantzak debateak ezka jarri behar direla, eta ondorio ez, edo erabaki konsensuatutara edo iristeko eta behar dugula, debateak iriki behar ditugula, eta heldu behar digula, gai batzuri. Bai, hori da. Netzago debaten inguruan, interesantea da, jende asko kritikatzen du como debate tal, ne ustez, elkarrukitzen eta elkarrekin lan egiten gabiltzan jendean artean debateak izan barritugu, eta izan barritugu tono, guatzen izan duk esaten zula, como sosegua ez aizer, eta uste dut importantea dela tonoaren kontua, eta baita ere aliberen izatea aukera amorro bat eratzeko, gure artean hau da, ez, min bat eratzeko, baina baita ere soseguari leku egitekoa, ez, eta uste dut zentzu horretan importantea dela egotea jende bat hori dinamizatzen, facilitatzen eta guzti hori bideratzen, zeren bestela askotan eztabaida hauek horren bestek muitzen dizkigute edo horren beste ikutzen dizkigute erraiak ez dela arrexa ematea. Gero ja, fasismoarekin eztabaidarik nik ez nuke egingo. Hau da, fasismoari zuzen. Nik aipatu nun atala grabatu nunean Nerea Perez Elesaresekin zuen eta hola, eta garaian ere ez, geho urtean maileran izan zen itzuten Saldremos Mejoresen errekapitulazio bat hola, eta Nereak esaten zuen gauzetako bat izan ez, uste zula ere debatetarako aukeragon behar zuela, eta noski, militantziaren barruan, feminismoaren barruan, edo pertsonen artean kritikarako gaitasuna eta zilegitasuna bazegola. Eta zer zerbait esmartzen. Ez, esaten dut zeren, nik ikusi jende bat eztabaidatzen da un tío blanco heterorekin dela Espainiar estatuan da. Zera bat, influencer, ez da ditzen, diskurso sortzaile gizon machista misogino txuri bat. Eta diot, karo, ni jende, feminista dian emakume batzuk ikusi dut eztabaidatzen hor, eta esazula, hostian nola egiten da hau. Eta arduan, da como, agian, tema ez da persona fascista da, eta hori izan ikutu, tema da fascismoa dela ere bai eztabaidatzeko forma, bakizu. Hau da, ni por ejemplo ez nago prest eztabaidatzeko persona batekin zeina esartuko den zuzenan ridikulizazioan, memeo konstante batean, gutxiespen batean, hori da netzago fascismo mota bat. Hor ez dago, helburu ez da elkar ulertzea, ez da elkarrekin hitz egitea, eta bar da zuzuntzitzea, eta sinbaz nik olako peinarekin ez dut nahi eztabaidatu da, como, txiko bira, pues seizuzuriakin, bakizu, hori. Nereak aipatzen zuna zen beste alde, ezin dela nabardurak ezin ditugula galdu, eta ezin dela ez, kritika eraikitzaile bat edo kritika zilegia den kritika bat bestearen mailan jarri. Claro, hori da, eta hemen nola da? Horeka ez ekitatiboa? Ekitatea, joder. Hemen ez dago ekitatea, ez dago biritzi daude eta biak entzun barria ez. Ekidistantzia. Hori, ekidistantzia, joder. Dagona da, askotan, komentario eta iritzu batu dira zuenen violentzia eta bastatzuk. Saetzen dira ala ere, kontravento marea, eraikitzen zerbait. Denontzako, denontzat izango dena ez. Hau esan da, Beratzigarren atala. Olatz Merkader etorri zen, izan Inurriko Olatz Merkader. Itzen genuen gero
minbiziaren prozesu ez, eta berdan gertatzen dien gauzez, saren beharraz eta bar, eta nik esango nuke ere hemen kutsu politikoa etzera galdu, eta niretzako oso interesgarria izan zen, eta beharrezkoa den zerbait da bai ulertzea, honek daukan dimentsioa, ze ardura sozial dauden, ze arazo edo estruktural dauden, nire esperientziara eraman da ere, gauza batzuk ez dituzuna zenitunak identifikatu, claro. Hola, egia da, pasatzaizu, bino ez guztiz klak inez izun pieza bat bezala, eta niretzako zentzu horretan, oso gustuan egon nintzen. Ni oso gustura, eta gaina uste ekartzen dutela izan inurrikoek diskurso bat Euskal Herrian minbizian inguruan, eta baitare gaixotasunan inguruan, empoderatzaile izatetik anarago, esan dezun bezala, oso diskurso politikoa. Bai. Eta ostia, horrek, pertsonalean ikusten dian zentzuan, eta baitare jendarte mailan irutzaitela zerbait beharrezko dena. Bai. Eta orduan oso plazentore izan zen ez da bai da, elkarrez eta ura, eta berekin izan dako sola saldia. Hau esan da metx, ez dakit, zuke zer, zerbait, ez dakit, gora ipatu bazenu edo zerbaitetan arreta jarreneko bazenu denboraldi osokoa zer esango zenuke? Nik zer gora ipatuko nuke denboraldi osoan, nik bastoien energia izan dut, esango nuke, izan dut ilusio hori eta izan dut eraldaketa eta batez ere esango nuke ilusioa iteko eta sentitu dela horren energiatik eta alderdi positibotik edo eramangarria intzai dela. Ez zaizkidala bastoiak bapatian zama bihurtu edo ez behintzat neke txu egin arte eta oso zinau. Nik gore patuko nuke aurreko denboraldia izan zen sensazio, askotan izan zen kaosaren ondoan, aurtengo denboraldian izan dutela sensazio bat asko ze konektatu egoterena tarotera, podcast ontara eta baitare zurekin, hasi que nago superpozik eta eskertua. Alare, beltzez gatoz biak, bukatzen delako batetik anamarrako eta batxo hau, orduan. Bai, baina Lutoz, falta zaizkigu. Bai, horrengo bi aste barru. Gertatzena ez direla ibilbide, itxi dugu ibilbidea batetik amarrerakoa, eta orain datoz gorteko kartak pertsonaiak bezala direla gehiago. Orduan, luto antzeko bat. Luto antzeko, honekin, utziko zaituzu gaur, zetaken abestionekin. Gorroto zenituen hileta kantu nafarrak, ta orain idazten dizut bat. Iparraldean bezala, herriaren erdian, zutitu nahi baiti zutilarritxo bat. Zaude orain, oskorriren kantutan, itxasgorrietan eki ondoratzen denean, amaren begietan, betirako itzali zinela zioen unean. Eta orain zer esan, iparraizea maitatzen erakutsi zidanari zer esan. Ibar beltzen negu gordin hau epeldu zidanari nola esan. Asko nuen esateko, asko zuri emateko. Arakiletik datorre dio, behar baino lehenago. Enaraban kokatu da berriz gure leioan, tanik zuzatut besotan. Gure derra bera bezala gauerdi bare hortan, atxeden hartu duzu bapatean. Nire kantuen harmonia zen bide lagunari
Oh